Ikutu egin behar, hain zuzen ere, iaia ordu bat baditugu, eta, esan behar, hor daukagula jokoan, denboraldiko azken estropada Corte Inglés banderaren bigarren jardunaldia, gogoratu atzo lehen jardunaldian Orio San Pedroren aurretik, 8 segundutako aldea, aterazion Oriok Libiari, 17 segundu berriz Donibaneko arraunlariaki. Orain, momentu batez, tartetxo bat egingo diogu publizitatari, eta jarraian publizitate horretatik zuzenean, Nerbioi itxasadar horretara joko dugu zuzenean, haintxe baitaute, jadanik prest gure lankideak. Gero arte. Hasta. El Corte Inglés. Especialistas en ti. Kaixo eguerdi. Zalantzarik gabe, batez ere konsolaziozko txandan, lehendabiziko txandan. Ez da ez, gaur izan dugun estropada bakarra, edo gaur izango dugun estropada bakarra, Nerbioi sari nagusi hau, baizik eta baita gaur eguerdiz, Donibane Loitzunen, beste estropada bat izan dugu, hantxe izan dira, Orio adibidez, baita Urkirolak ere, Hondarribia baita, eta, azken batean, horrela bukatu dute estropada, Orio nagusitu da Donibane Loitzungo estropadan, gaur eguerdiz, 8 segundutako aldea atera dio bigarrenari, Urkirolaki, eta 3. postua azkenean Hondarribiarentzat izan da. Hemengo estropada Nerbioi sari nagusia hasi bitartean, oraintxe ikusiko dugu, gaur eguerdiz, Donibane Loitzungo itxasoan, Donibane Loitzungo uretan gertatutakoa. Donibane Loitzunen Oriok irabazi du txanda berean aritu diren Urki eta Hondarribiari 7 eta 15 segundu batereaz. 7 hartu dute parte Donibane Loitzuneko 3. banderan, azkenean arraunek uko egin diolako bertan izateari. Txanda nagusian, hau da bigarrenean, lehen kaletik Orio, bigarrenetik Urki eta 3. Hondarribia aritu dira. Lehen luzean bakarrik hautsi dira pronostikoak, Urki kasera indartsua eman dio saioari, Orio eta Hondarribiari aurrea hartuz. Lehen ziabogan, 2 segundutako aldea zuten donostiarrek Oriorekin konparatuz. Handik aurrera ordea prebisioak bete egin dira, eta Jose Luis Kortarenak pixkanaka nagusitzen joan dira. 20 minutu, 31 segundu eta 23 eunen izan da Oriok gaur denbora egin duena helmugan. 7 segundutara sartu da Urki eta 15 segundutara berriz Hondarribia. Irudiotan dugu Orioren azken txamba. Lehen txandan berriz Trintxerpe, Kalparra, iparraldeko Urjoko eta Lutxana aritu dira lehian. Borroka Trintxerpe eta San Pedroko Kalparrak mantendu dute, baina beti lehenengoak izan dira aurretik. Helmugan, lehen txanda horretan oski, Trintxerpe izan da, 2. Kalparra, 3. Lutxana eta 4. Urjoko. Sailkapenen nagusian Orio lehena, esan bezala bere denbora 20 minutu, 31 segundu, 23 eunen. 2. izan da Urki, 3. Hondarribia, 4. Trintxerpe, 5. Kalparra, 6. Lutxana eta 7. Urjoko. Hori da hain zuzen ere, gaur eguerdiz Donibane Loitzunen gertatutakoa, Orio Garaile, Urkirolak eta Hondarribiaren aurretik, eta hortxe ikusten dituzue, kontsolaziozko txanda honetan, arituko diren 3 untziak, 2. kaletik Kaiku, 3. Hondarroa, eta 4. hain zuzen ere Raspaz. Lehen kaletik ez da inortxore arituko, hain zuzen ere atzo epaileek Zierbenat deskalifikatu egin zutelako. Ikus dezagun zer nolako estropada eremua daukagun Nerbioi saria ospatzen den honako hau. Gogoratu beti ere, 4 luze, 3 ziaboga, 5.556 metro guztira, eta momentu batetik bestera emango zaio irtera, lehendabiziko txandari, konsolaziozko txandari, Kaiku bigarren kaletik esan bezala, patrolanetan Norberto Torres Txirri, hirugarrenetik
Ondarroa, Jose Ignacio Maruri, patroi lanetan, eta laugarrenetik Raspas. Hor, zuen pantailaren eskuinaldaren goikaldean ikusten duzue, itsasoko epailea, lurrera begira, oraindik ez diote baimenik, oraintxe eman diote baimena lurretik, berehala altxatuko du bere banderatxoa, ez, oraindik ez. Raspas ez da kokatu, eta Mariaren kontra idia kokatzen horruntziak, eta badirudi arazonen bat ere badutela aretakoek. Ikusten da, arraunian pixka bat proela gutxinean ahi berdutela, pixka bat tira neukitzeko, ez? Raspaskoa igezi egin dio pixka bat, eta maniobra egin behar du, hortaz pixka bat atzeratzi hori, ez? Hortxe duzu esan bezala, Kaiku bigarren kaletik Ondarroa hirugarrenetik, Raspas laugarrenetik, lau luze, hiru ziaboga, guztira 5.556 metro, eta okerrez bagalo luze bakoitzak 1.389 metro. Izango ditu, untziak oraindik ez daude prest, bai Kaiku eta baita Ondarroako Antiguako ama ere, baina ez ordea Raspas. Beraz, zertxo bait atzeraturik, joango zaigu, lehendabiziko txanda hau. Itsasoko epaileak oraindik ez du bere banderatxoa altxatu. Orain bai eta orain txamantzaio irteera. Nerbioi sariaren konsolazio txandari bigarren kaletik gogoratu Kaiku, hirugarrenetik Antiguako ama, Ondarroako Antiguako ama, eta laugarrenetik areetako Raspas, areetarra untzia zalegia. 20 segundu ontzat eman dute epaileek irtera, eta hemen gure inguruan dagoen ikuslegoa ez omen dago batere gustora irtera horrekin legez kanpokoa, edo behintzat ez dela legezkoa izan. Aipatuz, hemen iskanbia txiki bat ere sortu da, Jose Luis. Gure onduan badaudenen pare bat edo hiru neko azarre daudenak. Eta ez da izan du irtera, badirudi itsasoko epailea ere Franco zalantzak intzeola lurrea begira. Eta hemen ikuslegoa erne dago eta neko iztigilu badagomen bastarrontan, ez? Hortxe duzue, Kaiku Bizkaitarra untziaz, Norberto Torres Txirri, nola ez, hor patroi lanetan. Gizonik veteranoena, edo veteranoenetariko bat, hor patroi lanetan, urte desente. Eman ditu eta badirudi ez duela gainera usteko inolako asmorik. Atzoko lehen jardunaldian, lehen txandan Raspas, Santurtzi, Donibaneko eta Kaiku aritu ziren, eta lehen txanda horretatik bakarrik Donibaneko eta Santurtzi sailkatu ziren ohorezko txandarako. Bigarren txandan berriz, San Pedro, Ondarroa, Zierbena eta Ciudad Santander aritu ziren, eta txanda honetan beste bi, San Pedro eta Ciudad Santander izan ziren ohorezko txandarako sailkatu zirenak. Gainera, arazo txikiren bat izan zen, edo arazo handiren bat, segun nola ikusten den. Baina badirudi Ondarroako untziaren kalea, kalean sartu zela Zierbena, Elokio Genobak entronatzen duen trainerua, eta hori dela eta epaileek deskalifikatu egin zuten Zierbena, eta egundokoak esan zituen atzo Agustin Quintana, Zierbenako presidenteak, epaileen kontra. Gainera aipatuz, ez omen dela legezkoa estropada eremu hau, hain zuzen ere, hemen barneko ziaboga inguru honetan distantziak ez baitira ez batere onak. Beraz, ez litzatekela o ez dela batere harritzekoa ziaboga egiterakoan edo ziabogatik ateratzerakoan ondoko edo alboko untziko kalean sartzea. Hortaz nik ez dut uste arrazoi idunik ez, azarre egotia normala da, eta pentsaturik etxeko estropada dela, eta etxeko tirabiroi, hor daudela Kaiku eta Santurtze eta gainekoak ez, hor tirabira batzuk izatea. Baina, distantziak hor daude, nik uste dut jendeak hasieran badakila nola dauden, eta hor, patroia eta proelan lana da. Orduan, o abaila gehiago eman, o gutxilego eman, o gehiago itxi, o gutxillo itxi, hor nik uste dut hor epaileak ez dautela ez errezan berrik, ez? Hori, ja barruan daudenan lana da, ez? Gainera Zierbena bai lehen ziabogan eta bai bigarrenean, alde desente,
ateratzen zion Ondarroari, bigarren ziaboga nahi zuzen ere 15 segundu, beraz bazuen denbora hor nahiko behar moduan egiteko maniobra. Bai, eta karo, nik uste dut azarrea oraindik handiago izango dela, bueno, ikusirik barrenen zauztela, ez, klasifikatuta zaudetela. Baina, bueno, legea horrela da, eta nik uste dut, bueno, kanpoa gehatzia jatorra izan du dela. Bueno, kontu, iruntzi besterik ez, konsolaziozko txanda honetan, hortxe duzue bigarren kaletik Kaiku, hirugarrenetik Ondarroako Antiguako Ama, eta laugarrenetik bere kaletik, bere herriko bazterretik, Itxer bazterretik, Raspaseko Areatarra. Leiteke ziabogetan istilu izatea, baina orain ez, erdi parean nahiko lekua badago. Erabat bazterturik, Areetako bazterrerantz ikusten duzu zer nolako tartea dagoen hor. Areetako bazterrerantz jo dute bai Ondarroako Antiguako Amak eta bere laugarren kaletik baita Raspasek. Eta argi dago ziabogan Ondarroak ez duela inolako arazorik izango. Nahiko leku izango du, ez? Horrik ikusten da, bueno, haizean eragina babesteko nola jondien espigoi horren babesean, ez? Orain ja librera ateatzen die itzazu librera eta orain hiru erantzako berdintxu izango da, Eta nabarmenki aurretik Kaiku jadanik lehendabiziko ziabogaren bila. Denboraldian zehar Kaikuk gorantza egin zuen, momentu batez ere pentsatu genuen bizkaitarren arteko untzien artean aurten behintzat Kaiku izango zela onena, baina azkenean Zierbana bakarrik zailkatu zen kontxarako eta azken batean horrek balio du. Kaiku badirudi, bueno, Jose Luis Kortak hortik alde intzun ezkiotik bururik ez dula txatzen, ez? Klu handia da, jende pilo badauka, baina, bueno, behar da puntu hori bilatzea, ez? Bueno, hortxe duzue Kaiku lehendabiziko maniobra burutzen, denbora hor Kaikurentzat 5:35 inguru, erabat paregaturik berriz Ondarroako Antiguako Ama eta Raspaseko Areatarra, biak ere pare-parean sartu dira lehendabiziko maniobra horretan, lehendabiziko ziaboga horretan, eta badatoz barneko ziabogaren bila, bigarren ziabogaren bila, iruntziak aurretik nabarmenki Norberto Torres Txirriren zuzendaritzapean Kaikuko bizkaitarra hortxe duzue. Eta txemi, dagoeneko bat ditugu lehen ziaboga horren denborak, hemen epaimaitik emandako denborak, Kaikurentzat 5 minutu 38 segundu, bigarren Ondarroa 5 minutu 57 segundu barkatu, bigarren Raspas 5 minutu 56 segundu, eta segundu bat beranduago Ondarroa 5 minutu 57 segundu Ondarrutarrentzat. Esan behar dugu dena den, kasi kobelitzatekela gure denboraz filatzea, epaileak pixkat ustekabean harrapatu dituztelako lehen ziaboga horretan, eta ez badago diferentzia handirik gure eta beraien denboren artean, kasik hobe genduke gure lehen ziaboga horren denboraz filatzea. Edarki bueno, hori ere kontutan hartu beharreko gauza izango da, hor badirudi nola baite lehendabiziko ziaboga horretan ustekabean harrapatu dituztela epaileak, eta geu ere erne ibili beharko dugu. Bueno, kontu, atzo baino denbora txarragoa egin du Kaikuk lehendabiziko ziaboga honetan, eta atzo izan zen estropada honetan bere lehen jardunaldian gauza, aipagarri bat benetan. Kanporantzako luzean, lehendabiziko luzean hain zuzen ere 5:23 izan zen Donibanekoren denbora adibidez, eta bigarren luzean onuntz etortzerakoan 4 minutu eta 27 segundu. Osa, luze batetik bestera, minutu bateko diferentzia, Jose Luis. Eta bueno, jendeak hori aitzatzen zuen, ez? Pentsaturik, estropada eremu hau edala, datorren urteako Traineru Liga txapelketarako hautatutako bat, ez dakit, ez dela normala, hainbesteko aldia izatea alderdi batea eta bestea, ez? Orduan, pentsatu behar duteke, kanpo aldatu, beste zerbait egin, ez? Esan den bezala, minuto bateko aldea, alderdi bateo bestea, ez da normala, ez? Orduan hor zerbait egin berko litzake, kanpo aldatu, barrurago ekarri, kanpurago ekarri. Nik uste dut barrurago ekarri, eta gian alde gehiegi izango litzakela, orduan kanpora aruntzo. Karo, egilezan ikuslegoantzako hau asko ze hobeto dago, ez?
ikusten dira, bueno, arraulaia bertatik biziago behar bada biziago ikusten da, eta bueno, hemen ez da gertatzen kontxan gertatzen dena, ez? Ikusten dituzu lehenengo 500 metroan gero kanpoaruntz juten dira eta kabo, ez? Irratita segi behar duzu. Hemen berriz, bueno, biziago eta bertan dago. Baina, ez dakit, zer esatea handia dauka, bueno, alderdi bateo beste hola minutu bat izatea, ez? Telebistaz ere badago ikusterik. Bai, uste baiet. Bueno, hortxe nabarmenki ikusten dira diferentziak, kontutan izan Ondarroa eta Raspas adibidez sartu direla pare-parean lehendabiziko maniobra horretan, eta erdi-erditik ikus dazuen nola hartu dion aurrea Ondarroak Raspasi bigarren doa eta nabarmenki gainea. Egundoko aldea atera dio eta oso metro gutxitan. Ba, ikusten da, bueno, hiru taldeak daudela, dijoaztela erdi-erditikan, ez? Orduan, Ziaboga lehenengo hartu dunak eta erdiraruntz lehenengo burua hartu dunak, besteak uberara jartzen dira atzetik, baina, bueno, lehenengo dijoanak, beti lehenengo dijoa, ez? Horixe da bai, hortxe doa, aurretik nabarmenki, Kaiku eta hor duzuen untzia, Raspaseko areatarra, Oskar Mujika patroi lanetan, hirugarren eta azken postuan, ikuspegi polita benetan, erdi-erditik datozkigu hiru untziak, Kaikutarrak, Sestaoarrak, aurretik nabarmenki, ondoren, Ondarroako Antiguako ama eta hirugarren Raspas. Hortxe duzue, zer zanik ez, nervio izari nagusi honetan, favorito nagusia, denboraldia hasi zenetik bezalaxe, San Pedroko Libia izango dugu, baina hitz egingo dugu pixkat gerosiago gorretaz, hain zuzen ere, Kaikuk oraintxe ekingo baditio bigarren maniobrari. Hortxe duzue, Sestaoko Bizkaitarra, Kaiku klubeko Bizkaitarra untzia, erabat itxia, egin dute maniobra Sestaoarrek, Ondarrotarrei joan egintzaie, Marurik ezin izan du hor behar moduan kontrolatu untzia, baina erabat gainera joan zaio Osinazio Maruriri. Ikusgarria da, bueno, ikusirik Kaikuk ze nolako Ziaboga egin duen eta besteak, ez? Esan duguna, lekua txikila da, haizea ere, bueno, Ziabogako maniobra horiteko aurka zeukaten, haizeak eraman egiten du, baina, bueno, hor bertan Ziabogan Kaikuk atera du, agian bi traineru edo hiru, ez? Oso Ziaboga txarra eman dute beste bilek, Ondarruak eta Raspasek. Bueno, aberrarena? Bai, Txemi, eskuartean ditugu dagoeneko, bigarren Ziaboga horren denborak. Aipatu behar dugu lehen Ziabogarekiko izan direla aldaketak, aregotu egin direlako, batzu eta besteen arteko diferentziak hau etxet dira denborak. Kaiku lehena, 10 minutu, 15 segundu, bigarren Ondarroa, 10 minutu, 23 segundu, eta Raspas izan da bigarren Ziaboga horretan, hirugarren, 10 minutu eta 30 segundu. Beraz, 7 segunduko aldea, Ondarroak Raspasei atera diona, bigarren Ziaboga horretan, eta Kaikuk Ondarroari beste 8. Bueno, kontua, adibidez, Kaikuk lehendabiziko luze egin du 5 minutu eta 38 segundutan, eta bigarren luze hori, kenketa eginda, badirudi bostera ere ez dela iristen, Jose Luis. Ez, horre esan nahi du, lehen atxatu duguna eta tanda honetan zehar aitzatzen nahi haizian eraginak zen nolako aldia daukan, ez? Alderdi batea 5 minutu eta erdin jundia, eta etorri, minutu erdi baia gutxiago, ez? Bueno, hortxe izan dituzue denborak, 10 minutu eta 15 segundu Kaikurentzat, Norberto Torresen agindupean, Txirriren agindupean, Kaikuko Bizkaitarra, inolako arazorik gabe, aurretik. Konsolaziozko txanda honetan, ondoren etorriko dira kontuak, kalen zozketan, San Pedro hori atzoko kale bera, egokitu zaio baita Donibaneko hori, Donibaneko okerrez banago atzo hirugarren kaletik aritu zen, eta San Pedro lehendabizikotik eta gaur ere kale beretik arituko dira bi untziak. San Pedro lehendabizikotik, bigarrenetik Santurtzi, hirugarrenetik Donibaneko arraunlariak, eta laugarrenetik Ciudad de Santander. Denboraldi polita egiten ari da untzi kantabriarra. Inor guztet zuena, harrapatu zigun ikuste dut, pixka bat harrituta, kontxarako klasifikatu zanean, ez? Baina, erakutsi du geoztikan, hor dagola, ez? Eta ez zela kasualitate gauz bat izan. Zerta, estropadetan zehar, hor dabil, ez? Laugarren, bosgarren, eta nik uste dut, nivela nahiko ondile ematen ari dela, ez? Baleitike, atentzio guztia zeuen zentratuta, Gipuzkoarrak eta Bizkaitarrak, ez?
eta hori nobait urruti xamar gehatzen zen, eta inorketzu nahitzako eta sartzen, ez? Baina, bueno, hor dago, eta nik uste dut merezimento osoz, Eta postuak kendu egin zion Ondarroari, bai Elena esan? Bai, Txemi, ez, bitxikeri bat Ondarroako ordezkariak, azarresemear daude, itsasoko epaileak bandera txuria altxatu dielako, esanez, Raspasen kalean sartzen ari direla ohartu egin dituzte epaileek, eta berehala Ondarroako ordezkaria hurbildu da epai maikoengana, esanez hori ez dela egia, gutxienez bi untzien arteko diferentzia dagoela Raspas eta Ondarroaren artean, eta ez duela zergatik ohartu behar Ondarroako ontzia itsasoko epaileak lege honez ari delako saioa betetzen, horixe bitxikeri hori. Bitxikeria baino zertxo gehiago, beti daukagu horrelako zerbait, estropada guztietan gainera, hori ere nolabait ez dakit arautegi aldatu edo zertxobait hori hobeto kontrolatu, baina horrelakoak beti izaten ditugu estropadetan, eta behin baino haserreak baino zertxobait gehiago ere izaten dira. Istiluak hortan sortzen dira, nik uste dut hautaketa egin duna, gureko epaileak egin duna hautaketa, normala dela, ez? Istiluak gehiagoa jonez dezan, lehenbailen moztu, eta aurrenekotik lehenbailen gauza bere lekuan jarri, ez? Egile ezan, ez dela erabakikorra bilen papera, ez? Eta, lehen atxatu duguna, ez? Gehiagoa jun baino lehenago moztu, da, toke bat ezate baterako eman, eta, bakotxa zure bidetizu azte, ez? Eta ez dut uste azarretzeko idenik, ez? Horrela da bai, gutxienez eta lehen azpeitiak esan digunez, delegatua bada, hor abiatu da epailen gana, ea zer gertatzen den galdetzeko edo jakiteko. Kontua, Jose Ignacio Maruri ez da berria lan honetan, eta ondo baino beto daki estropada eremu honetan bazterrera jo behar duela, behar moduan kanpoko ziaboga hori bilatzeko. Dudik ez du, bakotxa, bere ze egiten du, bere txapuzila, o bere tapaketa pixka bat, sentido honian, txapuzila bat egin ez. Baina, jueza hortako dago, ureko epailea, eta horrek bandera txurila ateratzen badizu, ez duzu beste remedioi berarik kasuik egitea, ez. Hor, dudik gabe, lehorreko babes hori hartzea juten dira, ez. Ez dut uste, bere delegatuak esan du bezala, bi traineri izango zitula eta trabik etzu lehingo, baina, hor gauz horiek lehenengo moztia hobetu izaten da, ez, lehen bai lehen. Horrela da bai, eta kontua ordoa, Kaikuko Bizkaitarra untzia, hirugarren ziaboga egiteko prest, momentu batetik bestera ekingo dio hirugarren maniobrari Norberto Torresek, aurrekoak ere atera du bere arraumotza, solizu behin baino gehiagotan, egin behar izan duzu maniobra hori. Lanoitan haitu beha urte batzutan, ez? Aurreko lanetan horrela da, nabarmenki aurretik Kaiku, ikus dezagun, badirudi Ondarroak abantaila mantendu egingo duela, baina ez da ez. Bigarren maniobran izan duen abantaila hori gutxitu egin da, asko gainera, beraz, kontutan izan zer nolako diferentziak dauden kale batetik bestera, kasu honetan gauzak paregatzeko, baina orain berriz bueltako luzean, egundoko aldea aterako dio Ondarroak Raspas. Lehen esan duguna, ez, lehenengo ziaboga Ondarruk eman du, hoi erdira jungo da, eta hoi nahi eta nahi ez, bi traineruan aldea kontuin berra dauka, Raspasek, ez. Denak erdira dijoazte, eta haitzian eragina aprobetxatu beharrian, ez. Ikusten da, oaingo luze honetan ere bai, minuto erdi bateko aldea badagola batea bestea, ez. Horrela da bai, aurretik garbi, nabarmenki, untzi hori, Kaikuko Bizkaitarra. Hortzen duzue errepikaturik hirugarren maniobra, eta bai, Elena Azpeitia, denborako ditugu. Bai, gatozen hirugarren ziaboga horren denbora gogoratzera, Kaikuretzat 16 minutu, 22 segundu, egia esan Kaikuren aldea gero eta nabarmenagoa da, bigarren Ondarroa izan da 16 minutu, 43 segundu, beraz 11 segundutara Ondarrutarrek, eta hirugarren Raspas, 16 minutu, 45 segundu, epailek emandako denbora Raspasi. Alata guztiz, atzoko denborekin konparatuz, Kaikurenak gaurkoa desente txarragoa izan da, 18 segundutan, gaurkoa izan da atzokoa baino txarragoa, 18 segundutan, hirugarren ziaboga horretan. Bai,
Baliteke, bueno, guain barreraruntz nola ia minutu erdi bat izango da zerbaitxo bat aldeatzea konputo, bukaerako konputoan, ez? Baina ez, haizean eraginak ikusten da, eta bueno, eta kaleak bai, kaleak zer ikusi handia dauka, eta nik uste dut hortaz dela gora bera hauek, ez? Baliteke geho pixka bat, bueno, uste gabian ere amur pixka bat ematea, ez? Ere burua aurretik hainbesteko tarteakin ikustea ere zertxo baten lasaitzea, ez? Lehen luzea adibidez Kaikuk, 5 minutu eta 38 segundutan egin du, eta hirugarren luzea berriz 6 minutu eta 7 segundutan. Bueno, hor datoz, azken luzean, Kaiku, Ondarroa eta Raspas. Atzo Ondarroak 6. denborarik onena egin zuen, Raspasak berriz 7. eta badirudi posizio horrek, posizio horiek ez direla batere aldatuko. Erditik, Osinazio Maluriren agindupean, Ondarroako Antiguako ama. Hortxe duzue, eta aurretik, nabarmenki gainera, erditik ikus ezazue. Nerbioi itxasadarreko estropada eremuaren helikoterotik harturiko ikuspegia. Aurretik nabarmenki, Kaikuko Bizkaitarra, oraintxe bertan Bizkaiko Zuipetik pasatuko dena. Horra, patrolanetan Norberto Torres Txirri, ez du ez, gizon honek, lan hau, kirol hau, usteko inolako asmorik. Lehenko batean egunkarean esatezu, bueno, bitxikeri modu, Felipe Gonzálezek politika usteakin batean behak utziko zula arraunketa, ez? Hortaz puzka bateako badagoela ematen du, ez? Bueno, gutxienez beste urte. Bai. Bueno, hor, kontu. Kaiku, jaun eta jabe, denok espero benuen bezalaxe, kontsolazio txanda honetan, atzo Bizkaitarren Bizkaiko untzien artean Santurtzi izan zen untzirik onen 20 minutu 40 segundu, Zierbenak 20 minutu 43 segundu egin zuen, horixe izan zen Zierbenaren denbora, baina deskalifikatu egin zuten. Eta 3. postuan Kaiku, hori dela eta konsolaziozko txandan, aritu da gaurko jardunaldian ikus ezazu ezer nolako abiadura dakarren hor erditik Kaikuko Bizkaitarrak. Azken txampan oraintxe, sextako untzia denbora. Kaikurentzat, atzoka baino txarragoa, erditik dator baita Antiguako ama, Ondarrotarrak azken txampari eginez oraintxe, alde nabarmen atera dio bai. Azken luze honetan, Ondarroak Raspasi, Aretarrak orain azken metroetan, eta bukatu da lehendabiziko txanda hau Kaikurentzat lehen postua, 2. Ondarroako Antiguako ama, 3. Aretarra, Raspaseko Aretarra. Momentu batetik bestera izango ditugu konsolazio txanda honetako denborak, eta ondoren egin beharko ditugu batuketak atzoko denborak ere kontutan hartzekoak baitira noski. Guk momentu batez, eta besterik esaten ez badiate behintzat, estudiotara joko dugu, jorretako estudiotara, hain zuzen ere tartetxo bat egingo diogu publizitateari, eta ostean emango ditugu konsolazio txanda honetako denborak, eta zuzenean ikusiko dugu nola ez ohorezko txandaren irteera. Orain txarte. Ikasturtero bezala, hauxe duzu zeure eskola lagun onena. BBKko aurtengo agenda, OHOko goizikloko ikasleentzat. Agenda eraegarri eta atsegin hau zure eskolan emango dizute, doainik, erabiltzazu. Bilbao Bizkaia Kutxa, beti zurekin.
Kaixo, hemen atzean ikusten duzuen plato hau, laizper erabat aldatua, aurpegi bitxiz eta jente ezagunez betea izango dugu zuentzat. Bertan, zuzenean eta hilero, elkarrizketa erakargarriak, umorea, eskuekin denbora gutxitan zer egin dezakezuen ikusiko duzue eta noski, beti bezala, musika. Beraz, bakizue, bulebarra hilero ireki egongo da, bertan ikusiko gara. Hay café Fortaleza, como me gustas. Hay café Fortaleza, como me gustas. Hay café Fortaleza, como me gustas. Oye, ese sabor que perdura, oye, como me gusta. Café Fortaleza. Su sabor perdura. Los coches te llevan, los conduces, te transportan. Pero un Clio, además, se vive. Nuevo Clio Symbol con radiocassette con frontal extraíble. Vívelo desde 1.150.000 pesetas. Ven a por el tuyo a Renault Euskadi. Kaixo eta arratsaldeon, berri ere Euskal Telebistan ikusten zule zaituztegun guztioi arratsaldeon Portugaletetik, Nerbioi ibaiaren itsasadarreko estropada ere honetatik momentu batetik bestera emango zaio hasiera ohorezko txandari, gogoratu ohorezko txanda honetan lehendabiziko galetik San Pedro, bigarrenetik Santurtzi, hirugarrenetik Donibaneko arraunlariak eta laugarrenetik Ciudad de Santander. Hortxe duzue berri ere estropada eremua, luze bakoitza 1.389 metrotakoa, lau luze, hiru ziaboga, ohi bezala, eta hortxe dituzue, ontziak San Pedro, Santurtzi, Donibaneko eta Santander, orden horretan lehendabiziko laugarreneko kaleraino. Lehendabiziko kaletik, laugarreneko kaleraino. Itxasoko epaila oraindik ez du bere banderatxoa altxatu, eman du bere baimena Ciudad de Santanderrek, arraunlari batek alata guztiz bere besoa altxatu egin du, zuek ikusten ez baduzu ere. Eta atzoko diferentziak, ia 8 segundu, aterazion Libiak, Donibanekori. Gaur Donibaneko erdi dakigula, eman irtera, ohorezko txandarei, joetak lehendabiziko txampa honetan, hasierako txampa honetan, laguntziak, San Pedro lehendabizikotik, hirugarrenetik Donibaneko berehala jodu bazterrera eta berehala abiatu da bertaraino itxasoko epailea, Juan Mari Lujanbiori abisua emateko. Hortxe duzue Santurtzi, untzi bizkaitar bakarra. Horrezko txanda honetan, baina gaur borroka lehen eta hirugarren kalean izango dugu. Bai, bi pasaitarren artean, ez? Bueno, borroka Santurtziarrak izango luteke agian Zierbana Baleo edo eta Kaikuk egindako denborakin, ez? Horri izango da amaieran jakin beharko dugu. Baina, bueno, dudik gabe eztabaida handien aurrengo da, ez? Lehenengo kalea eta hirugarrenean. Oraindik eta hobeago izango zen, bueno, Kontxako beste falta dena egon baliz, ez hori jo. Orduan, hortaz, ikusi leike Bermeoko izan duzela estropa dizugarria, ez? Ia Kontxako, bueno, jende bera zen, tanda berdinetan, eta ia denbora berdinako posto berdinak gertatu ziren, ez? Bakarra, bueno, bigarrena eta hirugarrenak aldatu ditziela, ez? Hori jo, la Navarragatik. Estropada bikaina, ikusteko aukera izan genuen, Bermion, hemen ordea, hori adibidez falta, baina hemen, eta sari honetarako BBK duen sailkatzeera hori, bueno, asmo hori zapuztu egin du, eta ea datorren demoraldian, traineru ligarekin, beste modu batera egiten diren gauzak, serioago, ea liga on bat antolatzen den, eta ea denok ere
estropada bikainak eta ederrak ikusten ditugun, untzirik garrantzitsuenak bertan direlarik. Ea horrela gertatzen da, Jose. Bai, demoraldian zehar, ontzi garrantzitsuena, alkarrekin alden estropada gehienetan ibiltzea, behentzako ere ona da eta ikusle guantzako ere dudarik gabe, ez, afizioa sortzeko. Hortaz, dudik ez do, lehenengo txapelketa izateakin bere akatzak izango ditula, baina, hoie konpontzen junta. Nik uste dute, estropada mundu honei eman bertzaiola beste kirol giro bat, ez, jatorragoa, ez, orain arte jende asko pentsatzen duen, ruraltasun aide hori, ez. Dudarik gabe kirola oso kompletoa da, hilabete asko entrenamentutan ibilita gero ateratzen die, preparazio handikoak, eta nik uste dut merezi dula, egoera hori berritzea, ez. Horrela da bai, kontu, hori ez dago hemen, baina hortxe daude. San Pedro eta Donibaneko arraunlariak lehendabiziko kaletik Libia, hirugarrenetik berriz Donibaneko arraunlariaken untzia, eta ikusi egin behar momentuz, 8 segundutako aldea, edo ia 8 segundutako aldea, San Pedrotarren alde, eta lehen txandako edo konsolazio txandako denborak oraindik ez ditugu eman, eta oraintxe emango ditugu, orezko txanda den irtera ikusi eta gero, hauxe izan daiteke momenturik egokiena, gogoratzeko konsolaziozko txandan gertatutakoa gogoratu garaipena Kaikurentzat izan dela, 20 minutu 56 segundu eta 35 denboraz, ondoren bigarren Ondarroako Antiguako ama, 21 minutu eta 21 segundu, 20 eta hirugarren Raspas, 21 minutu, 30 segundu, eta 6 baina ez dakinik oso fidagarriak diren denbora horiek epailek emandako denbora dira, baina gure kontuen arabera, untzi bakoitzari, gutxienez, 5 segundu kendu beharko genizkiet. Nik uste du, gu monitoretatik hartutako denboakin harritu ingea, epaileak emandakoa, hori da mesetatik joana, ez, denboa hori da legezkoa, baina guri iruditu zaigu zertxo bat geixo emandula, ez. Eta geho, atzoko denboak eta gaurkoak ikusirik, gaurkoak ia trainero guziak egin dute 10 segundo gehiago. Raspasek ezik, atzoko denbora berdin egin dula. Atzoko denbora berdina Raspasentzat, baina Ondarroak eta Kaikuk adibidez, baina atzo baino denbora txarragoak. 10 segundutan. Ea ze gertatzen den, horrezko txanda honetan, hortxe duzu lehendabiziko kaletik, nola ez, Juan Carlos Fontan patroi lanetan, San Pedroko Libia untzia. Badoaz moreak, bandera berri baten bila. Ez da ez, denboraldiko lehendabizikoa izango, noski. Bandera garrantzituak irazituzte, banderarik importantena eurek eraman dute, San Pedrotarrek. Eta saritan, bandera hau, oso importanta da baita. BBK banderaren bigarren edizio hau, edizio honek dirusari garrantzitsua du, eta ordoaz horren bila, San Pedrotarrak aurretik nabarmenki azer nolako diferentzia atera duen Libiak, lehen luzean ikus dezagun 5-12, gure eritziz, gero entzungo ditugu epaileen denborak, bigarren Donibaneko, hirugarren laugarren kaletik Ciudad Santander bai. Eta atzetik Santurtzi? Santurtze bere lehia lehenengo tandan Kaikuk egin duen denboakin izango du. Bizkaitarran arteko lehia, ez? Hemen tanda honetan ikusten da, ja dena galduta daukala, ez? Eta, oraingoz ikusi dugunakin San Pedrokine besteak uste dut ia dena galdua daukatela, Eta iruditzen bazaizue goazen gogoratzera lehen zehagoa horren denborak, San Pedrorentzat 5 minutu, 12 segundu, 12 segundu geroago sartu da Donibaneko epaileek emandako denboraren arabera, 5 minutu 24 segundu Donibaneko untziarentzat, 5 minutu 28 segundu Santanderrentzat, eta Santurtzirentzat 5 minutu 32 segundu. Ez du inolako ustekaberik nahi izan, Libiak eta lehen luzean dena erabakita utzi du, 12 segundu. Ikusi egin behar, hemen, Mariak eta horrelakoak nola baiteko eragina izaten baitute, eta Donibaneko erditik dator, ikusi egin behar zer gertatzen den, bigarren luze honetan, baina nik esango nuke, hasieratik erabakita utzi duela, Libia untziak, San Pedroko Libiak, estropada eta bandera.
Bai, alde handiak izaten dira hemen kaletan, ez? Eta, bueno, oraindik 15 minutu estropada gehatzen dira, baina, claro, gehatzen dira ere bai aurretik dijoan antzat, ez? Orduan, aurretik 12 segundokin lehenengo luzean, nik uste du nahiko abantaila handia dela, ez? Eta, hoi gaurkoak 12, atzokoak ia 8, nik uste dut gehiagizkoa dela, ez? Horrela da bai, 20 segundu, lehentzia bogan, atzoko 8, gaur 12, eta bigarrenean ikusi egin behar. Gainera, egundoko aldea ateratzen dio baita Santurtziri, beraz badauka aukera, erdirantz jotzeko, Libiak. Horrez dago traba egiteko zalantzik, hortaz, aukeratu posible luke, bueno, komeni zaion kaleik onena, ez? Inoi ez dio trabik egiten, eta, bueno, hori aurretik joteak egiten ditu gauzak, ez? Bueno, Jaun Andreok, hau bukatu da. Hau bukatu da, azer nolako indarra duen, Julian Osak entrenatzen duen traineruak, behar bada garai batean teknika hobeagoko arraunlariak zituen, Julian Osak, barkatu, baina gaur egungo traineru honek egundoko indarra du, Jose Luis. Bai, harritzekoa da, bueno, esate baterako jende gaztea eta berria du, 2 urte Libian daramatenak, lehenosti, bueno, kalparran tabar ibili dire, bigarren traineruan, baina, bueno, mutil gazteakin izugarrizko lan egiten nahi da, zergatik, bueno, erakusten nahi di izugarrizko indarra dutela. Demo bateko, bueno, jende ezagunarre denak aldekin zuen, arrauneko 6 haiek eta bar, eta jende berriekin, bueno, aida egiten demora berriak, izugarrizkoak, kontxako errekorra hor dago, hori ez da kasualitatez egiten. Eta handik zehar erakusten ari dena, nola Bermeo, nola hemen, nik uste dut zoragarria dela, osea, txapelak entzeko modukua. Azer nolako denboraldia egiten ari diren mutil hauek, gazte hauek, patroia, veteranoena, Juan Carlos Fontan, baina hor, mutil gazte berri asko dago, egundoko indarra dutenak, eta horren ondorioz, San Pedrok ez aurten bakarrik, baizik eta behar bada, epe bat ere marka dezake. Urte batzuetako talde aukiko du, Hor baditu, bueno, lehen urtetakoak 3-4 veterano, gaur bat gutxiagoz, eta Berreiro atzen eskondu zen. Hortaz gaur, zorionak eta bere historian ibiliko da, Bueno, kontua kontu, hortxe dituzu ehontziak aurretik San Pedroko Libia. Ikusten da, orain arte erditik etorri dela, eta guen, bakaro. Ziogaren bila, lehen da biziko kalera jo behar derrigorrez, bere bandera etxoan bila dijoa, Laugarren luzean ez du horren beharrik izango. Laugarrenean zuzen bukatuko du, erditikan bestea bezala, Baina, bueno, hor izugarria da, zure burua aurretik ikustea eta abantaila horrekin, hor dudarik gabe gauz guztiak ongi aterako dira, Ziaboga, ritmoa, paladak. Aldeak gutxitu egin dira, baina bere posizioa, bere lidergoa mantentzen saiatuko da San Pedro. Oraintxe Donibaneko, Ciudad de Santander eta erabat atzeraturik Santurtziko Sotera. Ikusgarria da San Pedrok egindun Ziaboga, Etorri da hemen paretan kontra nila eskutuan eta zabal hartu du, baina, bueno, banderatxua ia joko ez joko, sartu da tximista bezala eta abantaila o abiadura bukatu gabe o kompleto geratu gabe oso ongi atera da, Eta eskuartean ditugu dagoeneko, bigarren Ziaboga horren denborak, aipatu behar dugu atzo gertatu zen bezalaxe, gaur ere lehen Ziaboga eman eta bigarrenaren artean gutxitu egin direla diferentziak, itxuraz korriente alde dute untziek eta hori nabarmendu dute. San Pedrorentzat lehen postua, 9 minutu 48 segundu, bigarren Donibaneko 7 segundutara 9 minutu 55 segundu, hirugarren Santander 9 minutu 19 segundu eta laugarren Santurtzi 10 minutu 14 segundu. Bueno, hoiesek denborak 9 minutu eta 58 segundutako izan da San Pedroren denbora bigarren Ziabogan, ondoren Donibaneko arraunlariak, bueno, kontran zuen alde hori, baina, bueno, orain dirudi berri ere kanporantzako luze horretan. Lehenengo largoan luzean ikusi den bezala, 12 segundo atea dizka, orain besteak 5 segundo jan dizkate,
baina, bueno, alare 7 segundo aurretik asko da, eta, bueno, bezperako errentakin ere nahikoa, ez? Gero lehen esan duguna, bueno, erdiko kale hartuko du, orain egin berri izan duduna egiteik ez luke behar, eta hortaz, bueno, zuzen jongo da, eta nik uste dut abantaila onditu egingo dula. Horrela da bai, hortxe duzue, Juan Mari Lujanbio. Kontxa behar modua prestatzeko unerik ere izan zuen, Donibaneko arraunlariakek. Zarauzko banderaren geoztik ez zuen horrela estropadetan parte hartu. Ez, eta, bueno, esaten da, bueno, 15 egun bazituztela entrenatzeko tabar, ez? Baina nik uste dut kakoa dagoela, bueno, zue ingurukoakin neurtzea honena, ez? Estropada da nik uste dut entrenamentuik honena, ez? Hor hartzen da bate besteko pulsua. Orduan, 15 egun horietan bakarrik entrenatzen, nik uste dut buru jate gehiago dela preparazio aldetik hobea baino, ez? Horrela bai, horrela gerta daiteke. Kontu, San Pedro aurretik, nabarmenki, bigarren Donibaneko arraunlariak, hirugarren Ciudad de Santander, laugarren Santurtzi, atzoko posizioa ez dira ez bat ere aldatuko. Hor, alde hori gutxitu nahian, Donibaneko arraunlariak, baina San Pedro dugu aurretik nabarmenki, eta azken postuan, Santurtzi. Bueno, kaikuk egin duen denbolarekin konparatuz, hortxe, 10 minutu 15 segundu kaikuren denbora bigarren ziabogan, segundu bat gutxiago, Santurtzi. Eta ikusirik atzokoan, bueno, 6 segundo batea zizkala Santurtzeri, hortxe da. Ia atzoko abantaiai esker aurretik geratuko da, Horra, Juan Carlos Fontanen agindupean, San Pedroko Libia untzia okerrez banago eta estadistikak, ditugun estadistikak okerrez daude behintzat. Gero lehen azpeiteak konfirmatuko digu datu hori, baina badirudi San Pedrotarren 11. bandera izango dela Nerbioi sari nagusia. 13 estropadetan parte hartu, Kontxako biak kontutan izanik, eta 11 bandera, 11 trapu. Ez da gaizki. Ez da ez bateren marka makala hori. Demo batean, Zumaiak izan dutituen beste olako aukera bat, ez? Orduan, nik uste dut nivela desberdina zeola, alde gehiago zeola, ez? Orduan, haiek beak ondo zeusten, denbonak egin zituzten, baina, ez da normala, bezperan bandera irabazi, urrengunean goizean bestea, arratzaldean bestea, aixe irabazte zuten orduan. Ez zegoen ez hainbeste oreka. Nik uste dut ez, hainbesteko berdintasunik ez zegoen, ez dago hainbestela. Esate batek hor dago La Navarra, bigarren egiten, eta ez du axertatzen, o bestia fuerte dago, ez? Zertxo bait falta zaio behar bada, Donibaneko arraunlariaki, ez ordea, iruditan duzuen untzi horri. Libiari, jaun eta jabe, denboraldi osoan, estatuko txapelketa eta Zarauzko bandera, kenduta, beste estropadak garrantzitu guztiak irabazi ditu Julian Osaren Libiak. Hemen, aitatu berdare lehen osate zen, preparazioa kontxarako zeoela, orduan prestakuntza guztia, gorakada guztia kontxak harrapatzezula, eta geho aztezelo hori bukatuta berakada bat, ez? Hemen erakusten digute ez dela berakadik. Berakada berrian goruntz juten diela denak, ez? Hori, erabat, mediku preparazioan erakina da, ez? Lehen izan duzen alde kontxa, egia da kontxa irabazion donenean zertxoa relajatu gite zehala, ez? Hori da gehienea, ez? Gehienekoa. Baina, relajazio hori, aparte, oraindik nik uste dut aurrean egoteko nahiko indarra badaudela, ez? Dirudinez San Pedrotarrak ez dute relajatzeko inolako astirik izan, eta hor ditugu joetake bandera berri baten bilean. Ez, ilusioa ez dute galdu, eta, nik uste dut, ugaritu indiela, ilusioz eta indarrez, gehatzen din guztiak beren etxera eramateko asmoz, ez? Eta orango bide honi handiko azta. Txapelak entzeko moduko denboraldia, burutu dute, burutzen ari dira, oraindik denboraldia bukatu ez baita, San Pedrotarrak. Aurretik baita hirugarren ziabogan, nabarmenki gainera, ondoren Donibaneko, hirugarren Ciudad de Santander, eta laugarren untzi hori, Santurtziko sotera, garai batean punta-puntan, gaiku bezalaxe, baina azken urteotan Bizkaitarrak ez dabiltza ez bat ere fin.
Eta izugarria hirugarren luzean San Pedrok Donibanekori atera dion aldea. 30 segundu beti ere epaileek emandako denboraren arabera. San Pedrotarrentzat hirugarren ziabogan 15 minutu 21 segundu. Donibanekorentzat berriz 15 minutu 51 segundu. Hirugarren beti ere Santander 15 minutu 59 segundu. Santanderrekoentzat eta laugarren Santurtzi 16 minutu 16 segundu. Sekulakoak diferentziak. Ikaragarriak bai, diferentziak San Pedrok Donibanekori ateratzen dion aldea Jaun Andreok, atzokoa kontutan izan gabe, gaurkoa bakarrik eta bere hirugarren ziabogan, bere hirugarren maniobran 30 segundukoa. Ikaragarria. Bai, nik uste du baietz, hau da ia, desesperatzeko aiare izango da, ez? Lehenengo, hemen beste kanpo batola berdintxo ondarrabikoa da, ez? Baliteke ibaian bukaeran horre korrienteak eta zer egina ondila dutela, ez? Orduan, hemen askotan, ze kale gertatzen zaizun, ateratzeako jabadakizu, aurretik ibiliko zean, oetzean ibiliko, ez? Orduan, nahiko penagarria da ja irtetzerakoan ja galtzaile bezala ateratzea, ez? Ez derroela gertatzen zati, beti motibatut egitea, ez? Baina zunkostientean horre eramaten duzu, nik uste dut zamatxo hori, ez? Ja, kale txarra... Badakizula ez daukazula zer egin. Ja, kale txarra gertatu zaizun zama hori, ez? Orduan, hemen erakusten du ala dela, ez? Atzoko denboak eta gaurkoak ere, alde bateo bestea, minuto bateko aldea atzo, gaur minuto erdiare bai. Eta, egile ezan, bi talde horien aldia ez dela hori. Osea, ez da jatorrezkoa denbo hauek. Hor parekatu daude, ez, taldeak. San Pedroko Libia untzia kanporantzako luzean, hemen Portugaleteko ertzearen babesean, eta barnerantzako luzean berriz erditik korrentearen alde. Eta horrez gainera, indarra noski. Dudari gabe, indarra eta gero aurretik joteak ematen du laineza hori ere hor dago, ez? Horrek lagundu egiten du. Horrek asko balio du. Badirudi San Pedrotarrek aurten ondo kontrolatu dituztela gauzak, kontxan gertatu bezala, lehen egunean pixkate arerioari bizitza pixkate eman, baina urrengoan zanga. Ikuslegoari pixkat aidean egukitzeko, ez? Apustuak edo la pixka berdintzeko, ez? Parekatzeko. Baina gero izugarrizko egurra eman, ez? Dudarik gabe gehat. Ez da batele normala, noski, atzo 8 segundutako aldea, baina gaur jadanik hirugarren ziabogan 30 segundukoa. Lehen ikusi duguna, ikusiko da, oraingo luze hontan ere zertxo bat aldeatu egitea, ez? Agian 30 segundu berrien, 20 bat hogeatuko da, hala eta guzti gehiagizkoa da. Gero hau dana bukatu eta gero batuketak egin beharko ditugu, atzoko denborak, gaurko denborak, baina 30 segundutik gorako aldea aterako dio, bilardun aldeetako denbora kontutan izanik, San Pedrok Donibanekori. Hor, bere azken txampan, erditik, nola ez? San Pedroko Libia. Abiadura handiz, bere azken indarrak, bere azken arraunkadak, oraintxe. Denbora Libiarentzat, Jaun eta Jabe. Hortxe dituzue Julian Osaren mutila. Juan Carlos Fontanen agindupean, markak. Ikusi bestik ez dago ze arpegiakin bukatzen denola, ez? Nik uste dut bestea bukatzean ez direla olako arpegiakin geratuko, ez? Hori da, garaile zer buru ikustean poza, ez? Nik uste dut berraina ez zean nekatu egiten, ez? Hortxe dator, Donibaneko arraunlariak, orantxe bukatu dute, eta hirugarren postua, Ciudad de Santanderrentzat. Patroi lanetan, Agustin Vitoria, gizon ezaguna baita, kontxan sartu, hemen berriz hirugarren, Bizkaiko untzien aurretik. Hori aipatu behar da, nik uste dut oso lan txukune egiten nahi dela urtean zehar, Kontxako klasifikatoriak ez dik, hemen hirugarren ibiltzare handia da. Bizkaitarra, momentu honetan punto bakuan behian daude, baina, behentzako nik uste dut ilusio bat dela, izen handi hori, Kaiku eta Santurtze toien aurretik ibiltzea, ez? Esan behar da, oso lan txukune egiten du. Kontu, San Pedroko Libia, berriro nagusi, denboraldiko 11. bandera, zorionak, arraunlariei, bere entrenatzaileari, medikuari baita, hor garrantzia handia izango baitu, bere prestakuntzan, eta hortxe ikusten duzue, bere bisera hori ez du inoiz kentzen.
Julianosak. Ez, nomaiten ikuste dut, hile falta hori nahi dula horrekin bete pixka bat, ez? Bueno ba, San Pedro nagusi, Nerbioi sari honetan, BBK bandelaren bigarren edizio honetan, Donibaneko arraunlariaken aurretik, baina ederki asko, hipoitu egin du gaur, San Pedrok Donibaneko berrirore, hipoitu egin du Donibaneko Juan Carlos Fontanen untziak. Txapela eta zaitiak eta aitotu dugu, bueno, Julianosak ez du txapelik entzen, baina nik uste dut beste guztiak kendu berrean gaudela, ez? Zalantzari gabe. Argi dago, txapela moduko, denboraldia eta berak esaten duen bezalaxe, tripulazio honekin, San Pedrok epe berri bat marka daiteke garai batean, azkena okerrez banago Zumaia izan zen, Zumaiako telmodeuna, marka bat hola epe bat markatzen, eta hori berrirore buelta daiteke, tripulazio hau mantentzen badu Julianosak, eta aurten bezala lan egiten badu. Eta gatozen, behin betiko gaurko denborak gogoratzera, San Pedrorentzat 19 minutu, 53 segundu, 19 eunen. Bigarren Donibaneko 20 minutu, 23 segundu, 5 eunen. Hirugarren Ciudad de Santander untzia, 20 minutu, 26 segundu, 46 eunen, eta laugarren Santurtzi, 20 minutu, 54 segundu, 53 eunen. Hauetxek dira, esan bezala, behin betiko pailen denbora ofizialak, gaurko saioari dagozkionak, eta une batetik bestera, atzo eta gaurkoak batuz, behin betiko denborak izango ditugu. Ea ba, bueno, hortxe denborak, San Pedro 19 minutu 53 segundu, gaurko jardunaldi honetan, ondoren Donibaneko ikus ezazue. Ba, 30 segundu, 30 segundu, gutxigatik, eunen batzurengatik, ez da 30 segunduko marka horretara iristen, atzo 8, 38 guztira, hirugarren Ciudad Santander, eta laugarren Santurtzi, 13 segundutako alde atera dio berriz Donibaneko Ciudad de Santanderri. Santurtziren denbora 20 minutu 54 segundu, 53 eunen, gogoratu Kaikurena, 20 minutu 56 eunen, 56 segundu, 35 eunen, beraz, atzo Santurtzik 6 segundu atera zion Kaikuri, gaur beste bi guztira 8 alata guztiz, hor dago burruka hori eta oreka bi untzi hauen artean eta Bizkaiko untzien artean askoz ere nabarmenagoan. Burruka nahiko estua da, ez? Horra itxatu berdena da, tanda honorezkoak gaur ere ala egin dutela lau lehenengok, eta atzoko denboak eta gaurkoak kontutan hartuta ikusten da San Pedrok atzokoa lau segundoz hobeago egin dula. Horre, galtzaile bezala azaltzen da la Navarra, atzo 20 minutu 5 segundu egin zituzten eta gaur 23 segundo. Hortaz, 18 segundo gehiago egin dute. Santander ere, hortxe ibili da, 5 segundo gehiago egin du gaur, eta bestea Santurtze. Santurtzek ere 14 segundo gehiago egin du, ez? Orduan, ikusten da, San Pedro eta Santander horri ibili diela, atzoko denboak gaurkoakin, eta la Navarra eta Santurtze, atzokoan gain denbora asko galdu dutela, ez? Denbora gehiago galdu dute bai, eta, San Pedrok hobetu egin du. Atzoko denbora, gale beretik. Hobeto, eta besteak, atzoko denboaz aparte, 18 segundo txarro egin dute. Beste guztiek txarrago? Eta Santurtzek ere bai. Santanderrek 5 segundo, baina, alde bate, egun batetik besteako ez da olako aldea, eta Santurtzek, Santurtzek 14 segundoan aldea egin du. Hortxe dituzue txapeldunak, atzo onenak eta gaur zer esanik ez. Atzoko denbora ere hobetu egin dute besteek, atzo baino denbora txarragoa egin dute beste guztiek, hor ikusi duzen trainerua izan ezik, San Pedroko Libia izan ezik. Atzoko denbora ere hobetu egin du guztira 18 segundutako aldea atera dio Libiak Donibanekori. Eta Txemi, gure ondoan dugu Luis Javier Salaberria, San Pedroko ordezkaria, eta, nik beste zerren aurretik aipatu behar dut, nahiko hurbil izan ditu dela San Pedroko ordezkariak, eta lehen beste aurreko estropadetan somatzen zitzaien tensio puntu hori, galduta dutela, sekulakoa delako San Pedroren nagusitasuna, orain lasai ikusten dituzte estropadak. Nik usten dut tensioa beti egoten dela, baina ikusten da behintzat arraunlariak oso ondo dabiltzala eta horrek beti tranquilidade pixka bat ematen du. 18 segundu San Pedrok Donibaneko hori. Gaur minutu erdi bat izan du da. Atzoko illa 8 segundukin, 18
nik usten dut asko dala, eta alare esaten zuten, ez dala lehenengo kale hau kalerik onena, txarrenetakoa, bigarrena izango da seguruna txarrena, baina beste kaleak onoguak otezian. Horrek esan nahi du oso fuerte daudela temporada hontan, eta bueno, ikusi da gainea, hainbeste ikurrina irabazita gero. Bai, oker ez banago, 12. da gaurkoa. Nik ez dakit, seguru nago, zuen perspektibak temporada hasieran oso onak zirela, baina nik uste lortu duzuena zuei ere ustekabean harrapatu zaituztela. Bai, eta oso posi gaude, nik uste hitzik ez dola momentu hontan esateko, hainbeste momentu gotxo eman dizkigute eta arraunlariak. Eta gainera nik uste edo nire iritzitz ez da aurtengoa salbuespen bat, hau da, San Pedroko arraunlariak gaztiak dira eta nik uste etorkizun handiko untzia dugula. Bai, espero deuala izatia, nik espero dut gehienak behintzat datorren urtean segitzia, baina, deportia beti deportia da, eta badakigu egun batian, o temporada batian irabazileikela, eta bestetan ez hain ondo, baina espero deu paperona itia, datorren urteak ore. Bederki eskerrik asko, Luis Javier Salaberria, gure galdere irantzuteagatik eta hemen gure mikrofono aurrean egoteagatik. Eskerrik asko zuei. Eta iruditzen bazaizu Txemi, baditugu dagoeneko, epailek emandako behin betiko denborak, hau da atzeko jardunaldia eta gaurkoa batuz geratu diren behin betiko denborak, eta hauetxek dira. San Pedrok 39 minutu, 50 segundu, 86 eunen. Bigarren Donibaneko 40 minutu, 28 segundu, 8 eunen. Hirugarren Ciudad de Santander 41 minutu, 7 segundu, 91 eunen. Laugarren Santurtzi 41 minutu, 34 segundu, 75 eunen. Kaiku 41 minutu, 42 segundu, 20 eunen. Ondarroa 42 minutu, 34 segundu, 63 eunen. Eta Raspasentzat 43 minutu, 18 eunen. Hoiexe denbora totalak, San Pedroren denbora azkenean, 39 minutu, 40 segundu eta 86 eunen. Eta Donibanekoren denbora, 40 minutu, 28 segundu eta 8 eunen. 28 segundu iaia, 37 eta piku luzea. Nik uste dut, gaurkoak denbora izugarriak izan du dila, baina ez dila jatorrizkoak, ez? Men kaleat zeregina handia du, zer ikusi handia du, eta ikusten da, ez da ez errezan kendu beharri, baina San Pedro indartu dago, eta leheno atxatu duguna, ez? Leheno, puntua kontxa zen, baina ikusten da, nola preparazio fisikoa, psikikoa, dena puntu harrapatu diotela, ez? Jende gaztea da, ureko teknika jatorra da, eta mediko aldetik preparazioare oso ona dela, ez? Ikusirik ja puntu hori bilatu dutela, eta jende gaztea daukatela, nik uste dut urte batzutako badaudela horrez, txapeldun izateko moduan. Arerioek lan gogorra ere inbeharko dute, San Pedrok duen maila lortzeko, hor izango ditugu, datorren urtean baita seguruenik, Donibaneko bera, baita hori ere, Jose Luis Kortak ez dakit aurten ez du asmatu, datorren denboraldian, burruka pixkat ematen dion San Pedro hori. Nik uste dut, aurten sartu zaion arantza hori atera nahiko dula, ez? Tekniko ona da bea ere, eta nik uste dut, beak be burua errua botazion, eta nik uste dut inor baino mina hundiagoa beak izango dula, eta areagotuko du, eta lana datorren urtean hau gertatu ez dedin lan egingo dula, ez? Eta hortaz, San Pedro datorren urtean ez egingo du lotan gehatu, ez? Entrenatu beharko du fuerte. Hori argi dago. Eta baita hor iruditan ikusten dituzuen mutiloiek ere. Amari Lujanbio hor txopan, berak jasoko du, bigarrenari dagokion saria, 600.000 peseta eta garaikurra. Baina bandera San Pedroko Libiarentzat izango da. Berriro ere bigarren Donibaneko arraunlariak. Luis. Lehenguan atxatu genuen, eta hau txirrindularitzan pulidor bezala, beti bigarren, ez? Pena da, baina hor daude, ez? Egia ez da paper txarra, ez bigarren egitea, baina betikoa, ez du balio, ez? Historian zehar eta zerrendetan lehenengoa bakarra saltzen da, eta hor guztu batik, gehiago batik, eta jarrako mugikorreko denboraldian 8 estropada irabazi eta gero behar bada
tostetako estropada o tostetako denboraldi hobeagoa egitea esperoko zuten. Nik uste dut, kako pixar bat baliteke horregotea. San Pedro mugikorrik ez du egiten, eta urte guztia zehar horta prestakizuna egiten du, ez? Bueno ba, hortxe dituzue txapeldunak, garaileak Nerbioi sari honetan, BBK banderaren bigarren edizio honetan, untzira igoko da, nola ez, hor Juan Carlos Fontan eta Ignacio Berroeta, BBK erakundeko, administrazio batzordeko presidentearen eskutik, bandera jasoko du, eta 750.000 pesetatako saria, garaikurra, eta bandera berri bat, San Pedroko Libiarentzat, eta irudi horrekin, utziko zaituzteko hain zuzen ere. Hortxe duzue, konpa galanta, Juan Carlos Fontanek jaso duena, eta hor BBK ikurriña, bere bigarren edizioan. Irudi horrekin, berri ere zorionak, San Pedro Tarrei, eskerrik asko, Jose Luis Erkitzia eta Korte Inglesarian ere, gurekin izango zarenez, antxe ikusiko gara, horixe izango da inzuzen ere, azken estropada, garrantzitsua denboraldiko azken estropada, Euskal Telebistan nola ez, antxe izango da zuzenean, hori datorren astean izango da, datorren igandean eguerdiko ordu batean, eta ordura arte ongi izango aldetik. Eskerrik asko lantalde osoaren izenean, zuen arretagatik.